García Albeniz, nuevo director de Petro Alavesa, un equipo que se renueva este año, muchas caras nuevas. Nos decía Eric que de cuando él empezó, se lo queda él, de los que están en esa época, por lo tanto suponemos que este año presentáis un equipo muy renovado. Sí, este año son nueve corredores nuevos, solo que se han quedado 5 del año anterior. Y bueno, lo que intentamos es que haya una nueva ilusión y que el equipo dé un pasito adelante, aunque el año pasado se obtuvieron cosas como el campeonato de Euskadi Élite, pero queremos que se vea más un equipo en bloque. Tan renovado está el equipo que cambia hasta la dirección deportiva. ¿Cómo afrontas el reto? Bueno, yo llevaba 11 años fuera de este mundo, mi último año fue en profesionales con el Burgos BH. Y bueno, pues sobre todo lo que te decía antes, ilusión y ver hasta dónde podemos llegar e intentar cada año subir un peldaño más. El año pasado decías que habías conseguido buenos resultados, este año buscáis subir otro peldaño más. ¿Qué ciclistas tenemos que tener en cuenta? Bueno, indudablemente un ciclista en cuenta es Nicolás Aguirre, que ya ganó el año pasado en Zumaya, este año tiene que hacer cositas, pero yo creo que sobre todo valorar que tenemos un bloque medio bastante aceptable y que cualquiera de ellos quizás se encuentren en el día perfecto y puedan ganar. Erik Arroyabe, Letro Alavesa taldeko txirrindularia, denboraldi berri honetan, talde arabarrak seguru helburu berriak dituela, Araban oinarritutako taldea, arabar txirrindulari askorekin, baina pixkanaka txirrindulari gehiago hartzen dituzuela, gehien bat lehiakorragoak izateko. Aurten ze helburu planteatzen dituzue? Aurten, ez daukagu bigezko liderrak, por ejemplo, Aldamak ziklismoa itxi dau, bastante plantilla barrixa, orain dela bi urte ni hasi nintzenekoa, ni bakarrik geraketan haz. Así que bueno, xautu arte ekipua ondo, karrera karrera zango ga. Gaur, por ejemplo, Nicolas daukagu Agirre, barrixa ekipuen igez irabazi nauena, así que bueno, karrera karrera eta segun bakotxa zelan dauen. Talde berria esan duzu, talde gaztea, beraz, berritzeak ere beharrezkoak dira horrelakoetan. Bai, atzenien, jentia afizionatutan, jentiak ez da urte asko irauten, eta itxixaz jaten die, hortan, beti renovetan ibili bide. Helburu pertsonalak zeintzuk dituzu? Helburu pertsonalak, disfrutetia eta disfrutetako ondo ibili bida. Así que, horixe bakarrik. Ander Arozena, Eletro Alavesa taldeko txirrindularia, denboraldia hasi berritan, dagoeneko ez horren hasita, gaur Zumaian taldearekin hasten, laster, denboraldi berria, helburu berriak, eta dagoeneko tropelean, sendo eta konfiantza hartuta, helburu politak aurkeztuko dituzue aurten. Bai, talde berria daukegu, nahiko gaztea, eta beste fitxaketa batzuk ere egin ditugu, hola, esperientziakin baita ere, eta nik uste tropelen, gure tokia ere lortuko dula, eta gaur ere postu polita lortzea dauken. Taldea nola dator, jende berria, talde berritua, helburuak ere taldearentzat politak eta berriak izango dira. Bai, batez ere, Nikolasekin eta, Espainian bukatu daitezkeen lasterketetan, baza polita daukegu. Eta gero, beste, lasterketetan, lehiakor mantentzea beti ez dela. Anderren aspirazio pertsonalak zeintzuk dira? Ez dakit. Beti bezala aurrera pauso bat ematea, eta, horixe, ne buruakin pozik egon ezkero, nik uste nahikoa izango dela. Zorte on. Eskerrik asko.